Ohiturak ez badira transmititzen, kultura eta hizkuntzak galtzen dira. Ni ez dut hori gustuko, ni futbola gustuko dut. Kaixo. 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 Alain, zeri buruz hitz egin nahi zenuen? Horri ikaragarri bat ikusi dut. Euskadik ez duela kultura askorik esaten dute pertsona askok. Zer? Euskadi kultura asko du, hori pentsatzen baduzu zoratuta zaude. Ez nago ziur, jakin da, zu zer uste duzu? Ba ez daki. Ba uste dut, konprobatu behar dugula. Ba, ideia ona, baina nora goaz. Ba museo batera joan algara. Baina finitara joan algar. Guggenheimera edo Bellas Artesera joan algara. Hori ez da eskalduna. Eta orduan? Ba itxas museumera joan algara. Ba, ideia ona, goaz. Halako paisaiak ditugu Bilbon. Ba bai. Segurenek horienak batzua da. Ba, leku esaten duzu guztiak. Edo guztura dela, edo... Pues bai, estudenak batzua da. Ba, Aizue, klase. Gure galderekin bukatzeko justo hor bide bat dago. Zizkuntzetan jartzen dugu bideoa. ba, eskaran zelan izango da. Oskar, Azpiko bia eta Efraime zeneko haitzak diskutsua, oztopo handiak ziren nabigatzeko orduan. Sestaoko areatzak eta batez ere Portugaleteko barra, erronka handiak ziren belaunaldi askotako marinelen trebeziarentzat. Historian zehar, gizakiek itxasagarratasuna hobetzeko. Izan ere, Gobele ibaiaren ibilbidea Ba, oso interesgarria, baina ez dakit. ez dakizula, pues etorri gurekin. Eta hau oso interesgarria iruditzen du. Ba, adibidez, hau arraun bat da. Eta hemen, baleak esatzen ziren. Eta gaur egun, kirol oso garrantzitsu bat bihurtu da. Adibidez, arraun estropadak egiten dira, Bilbon, Plentxean, leku guztietan. Ba, bai, gure lagun baten, oraindik arraun egiten du. Eta hori zer da? Ba, arpoi bat da, horrekin baleak izartzen ziren. Ba, botatzen zuten, balean sartzen zuten, eta balearen atzetik. Joan bar ziren, hartu arte. Nahiko interesgarria da. Eta oso eskurtzo. Bai. Eskerrik asko. Begira, Alain, emakumeen rola oso importantea sartzen. Zergatik? Begira, hau adibidez, urdinara ematen du. Beste batzuk sardinak sartzen zituzten, edo beste batzuk sareak egiten zituzten, edo zingerak ziren. Horregatik zen hain garrantzitsua emakumearen rola Euskadi. Bai, Bitu, Jonander, hau Bilbo lehen zen. ze txikia. Ikusten duzunez, etxe guztiak multzukatuta daude. Bai, bila bat zen. Eta oraintxe bertan hau 7 kaleak dira. Ez interesgarria, ezta? Bai. Ba, begira, lehenengotan zu esaten duzu zerbait interesgarria dela. Bai. Orduan zer uste duzu, euskal kultura txikia edo handia dela. Ba, beno, Ba ez dakit. Horrela pentsatzen duten pertsonen erruagaitik euskal kultura galdu daiteke. Baina ez dugu egiaztatu euskal kultura handia baden. nola ez dugula egiaztatu? Ba, ikusi duzu dena interesgarria zen itzaz museoa. Eta hau bakarrik euskal kulturaren zati txiki bat da. Zure ingurunean ikusi ahal duzu, eta ere bezala.
Ba, uste dut arrazia daukazuela.